Bueno, ba, iritsi da, legintzaldiari hasiera ematen hasteko garaia, eta hausnarketa txiki batekin hasi nahi dugu. Guk, kanpaina elektoralean, uste dut nahiko argi esan genuela, zer egiteko momentua zen legintzaldi hau, eta nola egin behar zen hori. Eta esan genuen, urrengo legintzarrean, egongo zela argita garbi gehiengo bat, abertzalea, soberanista, eta egongo zela argita garbi ezkerreko gobernu bat. Eta hori bagenekiela hauteskunde eguna baino lehen. Eta, bueno, lehenik eta behin, lehen datu politikoa da, hori egiaztatu dela. Eta legebiltzar berri hontan egongo dela gehiengo oso kualifikatu bat abertzalea soberanista dena. Hiru herrialde hauentzat autogobernu handiagoa, sakonagoa eta burjabetza gehiago eskatzen duen gehiengo oso kualifikatu bat. 54 eserlekurekin, historiako, parlamentuaren historiako zabalena, handiena, eta egongo da gehiengo oso bat ezkerreko joerakoa. Beraz, urrengo legebiltzar hontan jasotzen da mandatu herritar bat, eta mandatu herritar hori da, hiru herrialde hauek aurrera egin behar dutela burujabetzan eta aurrera egin behar dutela ezkerreko politiketan, politika publiko berdinzaleagoetan, politika publiko progresistagoetan. Hori da, badakiguna. Eta esan genuen horretarako momentua zela, aurrera pausua behar zela zentzu hortan. Eta hori nola egin behar zen ere planteatu genuen. Eta jarri genuen mai gainean garaia dela kooperaziorako. Sartu garela jada 21. Mendeko urte erabakigarrietan. Eta ezin daitekela politika egin, benetan erronka sozialei aurre egin nahi bazaie, betiko eran, ohiko politika egintzarekin. Behar dela, kooperazioan oinarritutako politika egintza bat. Hain zuzen ere, parlamentu honetan dauden gehiengo kualifikatu horiek aktibatzeko gai den kooperaziozko politika egintza bat, eta euskal gizarteko eragile estrategikoekin kooperatzeko gai den politika egintza bat. Hori da, esan genuena. Eta berretxi egin nahi dugu apustu hortan. Uste dugu horretarako garaia dela, hau, eta hurrengo lau urteetan, hain zuzen hori dela behar dugun politika egintza. Eta zerekin aurkitu gara azken egunetan eta azken asteetan. Ba, aurkitu gara ohiko politika egintzarekin. Aurkitu gara politika egintza itxi batekin, eskluiente batekin, esklusibo batekin. Momentu honetan, gobernu bat osatzeko negoziazioa dauden mai gainean, baina mai hori dago despatxu itxi batean. Eta beraz, mandatu herritar hori entzungo eginez, ari dira planteatzen gobernu baten osaketa, baina gure ustez ez momentu honetan behar den politika egintzaren arabera. Hortik, negoziaketa horietatik aterako den gobernua, izango da gobernu bat, hipoteka asko izango dituen gobernu bat, behar dugun ambizio nazionalaren tamainan egongo ez den gobernu bat, eta beraz, gure ustez, ez da hori momentu honetan behar dugun politika egintza. Horrekin aurkitu gara, eta uste dugu momentu hau, izan beharko litzatekeela, herri proiektu baten inguruan eztabaida politiko bat egiteko momentua. Eztabaida politiko garden bat egiteko momentua. Herritarrekiko gardena den eztabaida politiko baterako momentua izan beharko litzateke hau. Eta horren partez dago sekretupeko negoziazio bat, esan bezala despatxu itxi baten egiten ari dena, eta gure ustez, hortik ezin daiteke atera beste zer estena hipoteka askorekin jaioko den gobernu bat, ambizio nazionalik gabeko gobernu bat, eta ez politika egintza, behar dugun politika egintza oinarri izango duen gobernu bat. Eta zein izango da gure jokabidea legintzaldi honetan? Ba, izango da orain arteko berdina. Izango da gure ustez euskal gizarteak planteatu duen mandatu herritar horri kasu egitea. Izango da ambizio nazionala igotzea. Izango da behar ditugun politikak eta erronka sozialei aurre egiteko behar den politika maigaineratzea. Eta hortan jardungo gara. Gugan, EH Bildurengan, aurkituko dute elkargune bat. Aurkituko dute elkargune bat, herri proiektu bat lantzeko, herri proiektu bat aurrera ateratzeko. Baina beti ere, ambizio nazionalarekin, beti ere, garaiak eskatzen duen neurrian, beti ere, erronka sozialei tamainan heltzeko neurrian, eta batez ere, herri mandatu bati, jarraitzeko politika egintza bat oinarri izango duen EH Bildu aurkituko dute datozen urteetan.